patriarkatuan kontra, eta erreindikazioak edo anitzak dira horren barruan, eskiritza eskubidea, identitate sexuale asken alde, indarkeria kontra, autodefentzaren alde. Azken batean Euskal Herri feminista baten alde. Erroturiko api. Gaur egun orduño patriarkatu batean bizi garelako, arrazoi asko dauzelako parekitasunaren alde egiten jarraitzeko, eta berdintasunaren zarelako bizi. Eta asko patez egunako orduño berdintasun horrela iristeko. Naiz eta egunero gogorazten duguten edo entzuten dugun berdintasuna ez da lehenako. Eta azkenean bai, herri asko bat dugu eta arekin ebalin badugu, patriarkaturik gabeko proiektu bat eraiki behar dugulako. Aurten martxoaren 8an, emakume mundu martxa hasten da, Euskal Herrian, egunean, eta bukatzen amairuan eta eskualdean bai, bere agerpena edukiko du. Martxoaren 10an zornotzatu pasatuko da, inguruko eskualdetako emakumeak parte hartuko du ekitaldi horretan, eta gero lehenengo hartuko zaio eta horren ekarpena edo gutiko dugu lagotik martxoak 6an zapatu edala goizetik hartuko dugu mural bat, arramari eta horren argazki bat hartuko dugu eguazten horretan zornotzara hori moda mundu mailan. Martxan parte hartzen den emakume guztien muralen argazkitzea eta danak batu dugu. Urtero lez, martxoaren 8an tiragoko feminista egitua, bertan eguzteka lanean ari gara, eta hori izango da 8etan Andra Marinak. Eta egun horretan ningu duz gauza gehiago. Bai, gero egunen moduan bebai, deialdi zabalago bat planteatzen dugu martxoaren 6irako, Miliak esan duen moduan, 11etan hasiko ginateken mural margoketarekin, baina gero bebai egun guztian zehar gauza ezberdinak antolatu ditugu. Adibidez, 12etan eskubideen bira edo ingo dugu bizikletaz, Durango guztitik zehar, eta bertan saiatuko gara eskubide urraketa ezberdinak edo markatzen. Epaitegitik, inemetik, asokatik pasatuko gara, eta bertan adieraziko dugu zelan emakumeen eskubideak urratzen diren modu ezberdinetara. Hortaz aparte, gero Andra Marira bueltatuko ginateke, eta bertan argazkia. Muralarekin argazki bat egingo genuke. Eta ostean bazkaliko dugu kanako atera, urtsi bertan, eta gero zen dugu. Baskari Andra Marin, eta ostean trikitransporteoa, 5etan Andra Maritik. Gure benak jakin zelan trikitransporteoa etor baila. Pila hontan urratsak batuz hartu martxa feminismoarekin. Eta arrazoia, azkenean urratsak batuz edo gure benak esan, danon ekarpen hori eginez, emakumeen sare handi bat gure genuen sortu, martxoak 8az gain, urte guztiko egunerokotasunean ematen dian, lehen epatu dugu zen urraketa guztietan salatzeko, elkarlanen aritzeko eta sarea josteko. Antolatutako gauza hauekin eta espero dugu zuen parte hartzea, bestela honek esteko zentzurik. Eta horretarako zauzi gonbidatuak jendarte hau osatzen duzuen guztiok. Gatu behar,